Aldean diet borbetan jendeari, jubilatu inaute. Borbetan ez, jendeari. Jubilatu inaute. Ni telebiztan lanean nahi nintzela, laurita mairuko martxuan izango zela, deitu ziaten bazkari bat izateko Lasarteko hipodromoaren ondoko jatetxe baten, Juan Mari Torraldaik eta Iñaki Uria. Ba, nik ez duen espero inolaz ere zuzendari eskaintzaitea, ez zuzendari eta ez atezain. Eta gizarreko zuten, baina hori ez. Eta hori, eta lehenko nahi izan zian Iñaki. Bai, joan zinean, nahi polizik, interrogatorioetan esaten zaten. Juan Mari Torraldaik izan du lagun beltz batekin, zeundela bazkari hartan. Eta nintzaten polizia, baina joan gara izin lagun beltz batekin, bazkari batea, Juan Mari Torraldaik daude, nire lagun personal bat, Londresen bizitzen. Eta hauek insistitzen dute, kalkulatu ze esperoko nunik izateko zuzendari, joan balin behitzen, gaztelera eta ez euskarazekin lagun bat, egun batzutan etorri zela Londresetik, elkarrekin egun batzu pasatzen. Kalkulatu, ni ze espero nezakeni bazkari hartan. Ze espero zenuen? Ez dakit, baina nik joan balin izautzen nuen, ETV-ko egonean giro programako zuzendari nintzela, Juan Mari Torraldaik zen gure kolaboratzaile bat, eramaten genuen kamara bere bulegora, eta kulturari buruzko minutu pare bateko saio bat itezu duzu eta astero, hilero, horako zezer, orduan, gaur ezartzen genuen, da, bueno, ni ezaguna nintzen haientza, bat telebizion atzatzen nintzelako, eta neukalako nire programa propio bat ni aurkezlea nintzena, gero beste hau, Juan Mari parte hartu zuen horretan nintzen zuzen dari nintzen. Ez dakit, zozer komentatu nahiko zuen, ez dakit. Nik ez duen ikusten, ni eseri aurretik, edo zer gauza espero zaken, salbu berriako plantillan sartza edo berrian zezerrola sendo ite ez. Eta, zalantzarik izan altuen? Eskatu nien, azte bete amarregun. Esplikatu zeaten zegoera zegoen, azte bete amarregun. Eta, bigarren egunean deitu nien esateko baietz, hartuko nula. Mi hor du, neuzko hori eta mazio urte, neukan, ipurdia oso muitua, eta hor duen euskaltegin, telebizta, euskaltegin berreiro, gero telebizta berreiro, eta hor duen, bueno, manaukan, ez? Egon da nion iru hilat estatu batuetan telebizu baten lanean, bueno, manaukan, eta gainera zarien bihurtako. Zarien bihurtako, eh? Neukalako joera hori bizkan muitzeko eta biltzeko, eta batean egin, bestean egin, da nire izahelakin oso bat zetorrena, eta zion bihurtako, oita morte. Eta kostaz haizu ebieltzea. Gauza begibistako bat, Euskarazko aurreneko egunkari nazionala aldi modernoan, duntzen beste bat egoita mazazpiko hortan eguna, sei bat hilatea irontzuna, Jaurlaritzak bultzatu hor duen Espainiako Frankoren gerra, Franko piztu zuen gerra hartan. Uztetiz, bueno, lehen dizi, lortu zuen jaiotzea, ez? Ez da broma Euskarazko egunkaria sortzea gari hartan. Erakunde publikoen, EJ-an eskuzio den erakunde publikoen boikotik ikaragarri batekin aurreko laurtetan. Eta lortu zuen jende askoren ametsa izatea, gia bihurtzea. Ordurako ja Euskal Telebista bat zegoen, 82an sortua, Euskal Irratia ere bai. Jaurlaritzan ekimenez sortu ziren horiek bere garaian Espainiako estatuak erabakizulako transizio gara hartan dezentralizazio autonomiko hura. Eta Jaurlaritzak, Karlos Garaikoetxearen bultzadaz, eta sortu zuen Euskal Irratia aldiz eta gero Euskal Telebista. Eta komunikazioaren mailari faltatzen hanka bat, orduan etzion beste hankarik, orduan etzion internet, eta inortzen imaginatzen interneten zitekin. Borun, faltatzen hanka bat. Eta hanka hori zen Euskarazko eguneroko bat. Zorionez, izan zuten gaitasuna eta atrebetasun nahikoa unean bertan beste unkaria sortzeko. Eta orduan Tolosako eguneroa joan da altxaraziago kazetari eta esamega. Horain, gaur bertan inbar dugu benenukari nazional bat. Eta horrek erakusten du gure jendearen pasta, gure jendeak ze sendotasuna daukan, ze kontzientzia daukan eta ze garbi daukan zertarako gauden guen. Gure jendearen erakimena, sendotasuna esateko, auzitegi nazionalak ez du erabakiko, guk Euskarazko egunkaria daukagunez. Hori erabakiko du guk herritarrok, erosten dugun, ez dugun erosten. Bueno, gu torturatzen egin militartean, gu torturatzen egin militartean egin ezer.
gure zen, ez genekin, somatu genezakaren jendea mugituko zela, baina ez genekin ezen, are gutxiago hartu zuen tamainura, ez? Baina guri asko balio zegoen jendearen babesa, handikatera eta etengabeko babesa, sindikatuak eta kazetaritza fakultateak eta herritaldeak eta gero geldialdi batzuk egon ziren ebai, eta gero erakundetako eta alderri politiko eta euskalgintzako eta izan zen sortu zen uolde handi bat, ez, elkartzen uolde bat, orduan horrek ematen zizun artean epaiketain gabe, orduan ez genekin zegertatuko zen, bat jo bagen euskan jalako baten 14 eta 16 urteko kartzela zigorra. Guk epaiketan kondenatu bat gintu zen, ba igual egon ginen kartzelan horrendik. Beraz horrek ematen dizu epaiketa etorri bitarteko, ez, arnasa edo. Bueno, sensazioa zenbat eta handiago izan babesa, orduan bat zailago izan gutela kondenatzea, ez. Bai ez dakizu sekulatzea gertatuko, ez, ez autu ditu balako beste kasu asko, eta gero kondenatu dituzte. Eta izan zen prozeso hortan, hartu nuen pozik, eta hundina hundinetakoa, seguro, eta ikaragarria da. Esan nun, bale izako da. Esan nun, nien nahiz izan konkari berriko zuzendaria. Eta ala esango nun, baina ez guatzen. Baina, bai, bai, eskin iziaten da hartu nun. Netzako ohore bat zen lantalde horrekin berri oseitzea zuzendari lanetan, zogoza politxa eta derra zen. Bai. Ez ez telefon, ez da un telefonik hartzen. Eta nire ikuak gainera itzartu eta horrengo izan, elkarrizketa bat, ebetresen. Eta alako baten kusen dituen ezak izan bat dei, izan, bos. Ditu nuen dauta huertatu, dauta huertatu, ditu nuen ebetresa, izu, sentitzen dut. Eta joan nintzen aeroportoa, tan bertan aldatu nuen tiketa, aurreneko zarekin, aurreneko, urreko aurreneko egaldiarekin. Undarrabia izango zen, ez guatzen. Eta guatzen ez iritsi nintzenean hemengo tunelera, ba, zeudela ja komunikabidek ba, operazio hori gertatu zelako, baina nik jakin nun berat. Ni, nindera matela, pentsatu, ba, ez daute ukituko. Eginekoak ditute torturatu, ez daute torturatuko ez. Baina, ja behin ni torturatuak, pentsatu, torturatuko dituz. Madrira joan ginen, eta guatzen ez Juan Mari Larrarte atazenean, auzitegi nazionaletik kanpora, behar oso nazionatuta eta hola, pixkate, arnaz ez dukata. Horneko azar aldetu nira, ze, zin duzute, zerrez, zantzu, zerrez, ez gaitu zeukitu. Bueno, epaiketa ondo joan zen. Ez genuen ikusten hiru epaileen aurre partetik hola jarrera oldarkor bat, bortitza gurekin. Mediotan ere etzen izan aurreko gaur epaituko dituzte, etako, zaitzen horako zeik. Bueno, niri nik ez nion sekulan ez haun nire epaiketak idei, baina nire iritsi zitzaizkitan Madrileko kazetari baten bitartez, epaile nagusiaren komentari batzuk gure epaiketari buruz adierazten zutenak gure atzela zela gazki joango, baina ez nion nire esan, ez abogatuei eta ez sumariok idei. Ze ez balin bazen betetzen prebizio hori, orduan sustoa eta kolpe handiago. Eta hain genuen konsulta bat, Auzitegi Nazionalean. Auzitegi Nazionalean komunikazioa daramana goren ere bai dena par, hori entuk uste badaola hori, behintzat. Azkareko Katalanen prozesoan gara jen bat zeonan, napar bat, emakumezko napar bat, eta esan ingenion. Hau nahi dugu. Eta zen kontatu idatziz, eh? Ez, zen, kontatu. Eta sekulan gertatu. Eta erantzuna izan zen, esan du epaile burua, Javier Gomez Hermedudezek, buruak, epaimaiko burak izan du, baietz. Baietz. Ez dela seguran gertatu, baina utziko digula horiten komunikada garelako eta hori. Horrek ematen zuen pista bat ere pensatzeko, bueno, eta jarrera txarra menez. Eta epaiketa aurrez esan ziaten bide hortatik gontzen. Ondo, eroso... Nik eroztik, epaiketa gauza ja kontatu litezke, nik eroztik egon da nago, hiru epaiotako bikin. Eta galdetu nion hori, bezarkadarena. Mundu zin aurren, prentsaren aurren, akusazioen aurren, abogatun aurren, fiskaltzen aurren, publiko artean zeuden guardazileen aurren, besarkatu intzun. Txema, epaila. Eta esan nun, adios gure epaiketa. Ramon Sáenz Iberari, eh? Besarkatzaileari. Madriden bazkari baten. Eta esan zian, bi aukera nuzuan martxelo. Edo neharrezasi mundu zin aurren, edo besarkatu. Eta iruditzen zitean besarkatzea zela, ba, disimulatuna, neharrez hasta baino. Eta hori izan zen. Osa, imaginatu zenbat hainoko emozioa sortu zuen, txemoz duen diren zez, kontaketak, hortan. Bueno, gaur egun,
gure Espainiako pasaporte daukagun bitartean gure zorionerako auzitegi konstituzionalean dago. Ramos Abarkartzen. Lehengoan Javier Gomez Bermudezek eskatu zuen mai inguruetan barkamena. Piskatola justiziaren izenean edo auzitegi nazionalen izenean eskatu zuen barkamena Espainiako justiziak gurekin horren gauza itxiera eta tortura guztiagatik. Berak esan zuen mai inguruan, gu bagenekin, gu sinisten genuen hau tortura zituzten, baina gu izin dugu hori jarri. Sententzian. Bai jarri genuen, salatu genuen, epaile instruktoraren utzikeria, ez zaintzeagatik gure egoera personalez. Bueno, ez dugu jaso eta ez dugu espero. Eta segun zeto notan datorren, hobe zeite. Dauka espiritu berbera. Guk orduan esaten genuen, ezin genuen esan, berria da eukariaren jarraipena. Ez dela, epaileak etorri zitezken. Daukena da espiritu berbera. Ambizio berbera, jarraipena da, da euskarazko egunkari bat, jende berberak egin da, gero aldaketak egiten dira urteetan zehar. Eta egunkari txitakon, bueno, egunkaria sortutakon, sortzaileak garbi zeukaten zertako zen egunkaria, egunkari txitakon berria sortu zutenek, sortu genuenok, sortu zutenek, bazekiten zertako zen, beraz, uzet, idea bera da, denbora pasa da, helduago gara, hobeak gara kazetaritzan, atzetik etorri diren belaunaldiko soberanduei prestuak dira eta sotrebeak eta jaiuak, orduan ez dago alde handirik. Jendeak 5 milioi eman zizkigu, ia 5 milioi. Eta 5 milioikin gauzasko litezke eta ingenitu. Beraz, egunkaria handiagoa zen berria, egunkaria zena baino, egunkaria bazi joan handiagoa izateko bidean, eta ez balute. Ez? Orduan, da garaiontako egunkari bat, garaia, ura zen garaia hartakoa da garaiontakoa. Tekitak eta zuek guztatzen zaten, baina hori guztatzen. Nesu guztatzen hemen, asko guztatzen zain nire lana. Nik ondo, esaten badut divertitu nahizela lanean, jendea pentsatu lezake fribolo nahizela, bizitakoa bizitak eroz. Baina kenduta tarte horiek, tokatu zen, ba aurregin. Eta gero betxe uneko lanean dauden gora bera batzuk eta hori, nik oso ondo pasatu lanean. Ikasi behar dut, hemenko jendea pakean uzten, hori da ikasi behar dut gauza bat. Baina ez da akademiarik Donostia esatu nola utzi zuzen dere tepakean bere lankidea. Orduan, ebitate hori dut tutelaje baten ibiltzea, eta bakarrik itzeitea galdetzen diatenean. Hori ikasi eta gero, denbora emangoit, denbora barkoet hori ikasteko. Ba, segi gauzak egiten. Segi pedalei eragiten. Ze pedalei eragitea eriusten balin badiogu, bizikletatik gero egiten gara.